Entzuntzailarrok, eguerdion eta ongi etorri gure sukalde txiki eta goxo honetara. Txiki ez. Ertaina. Haundia. Haundia da, bai. Bai, hau dana, imaginatzen zu etxe batean, hau dana sukalde izango balitz. Nik uste dut beste era batera eingo ginula, baina hau pentsatu dau, karo, zuek aurrian egoteko eta zuei eitzeko, berba. Etxe baten apurtxo bat aldatuko zen, baina gaur, hemen gauz, zuentzako bi errezeta goxo prestatzeko. Bai, eta bat tartean, olako sukalde handi baten, txipiroi haundiak, gero begi haundiak ekarri ditu. Lenguan esan izun, nahi nuela euskararatu, euskaldundu olako errezeta italiarra bat, ez? Espageti al nero di sepia. Eta azkenien dira espageti txuri batzuk, baina gero erungotea da txipiroi tinta. Gukingo itxuna espagetiak begi handiarekin eta bere saltza beltzarekin. Orduan izango dira, espageti txuriak bai, baina gero saltzan jungo diran ez nazita, beltzak eratuko dira, hala ere tailarin txuri batzuk gainean jarriko izkiu eta horrarte irakurriko dut. Gehiago ez. Vale, sorpresa izango da. Sorpresa izango da, arrazoia. Bai, tailarin oso ezberdinak izango dira eta originala. Badakin nondik zuez. Bueno, baina... Eta zuk zer ingo zube haundia, gaur bekarri zuena zube haundia, dia? Bueno, datiak haundixak, bai. Mediul datiak eingo ditut, beteak. Bakitzu datiak aurdunaldirako oso nako mendiela. Betxo, hori enek. Erditzeko, orduan... Bosgarren semiarekin pentsatuko hori datiak emango izkio. Emazkiai. Bai, egunian esaten dabe, 3 eta 6 artean janbiozula, berez, ekarri ditute xente, eta holan sobratzen diena, etxera eramango ditut, eta, joango di, ondo itxen. Oso ondo. Bueno, eta ez dakit ondo ditu, baina goxua badaude. Orduan, bai. Gure hau zapaiak eta alaituko dituzte, beste errezeta honek bezala, eta hau horrela ingo du. Lapiko zabal bat zubizian jarri, oliba olio txorrota da bota, eta gure begi handiak laukitxotan moztuta bertara dituko ditu. Kipula txikitu, eta hau ere lapikora. Baratxuriak eta piper berdea txikitu, eta hauek ere lapikora. Tomate saltza, utzi dena erregosten einda egon arte. Beste kazuela batean, ura berotzen jarri eta espagetiak egosten jarriko ditugu bertan. Bertako ur pixka bat eta ardo txuria gehitu ingo dugu txipiroien lapikora eta gero tinta botako diogu. Egiten utziko dugu eta espagetiak einda daudenean lapikora gehituko ditugu, tintarekin hasi, gurina botako diogu gorputza ardezan eta bukaeran izosgailuan daukadan beste begi handi bat xerra fineta moztu, salteatu eta zerbitzeko garaian gainean jarriko diogu. Perrexila bota eta honekin. Ja, aitortu duzu zeintzuk izan bizen tailarin txuriak? Ja, bueno... Sorpresa ja ez dau? Hemen egin izan nuen, errezeta hori dira begi txipiroiero tailarinak ero deitzen dira, eta hau egiten direna da, jatetxetan iten gendun, hartu horrela, begi handia, hemen daukazu, Ikustu benetan, harra da, Tamaino ederreko begi handiak harri du. Bueno, hau, egiten genuen garbitu, hemen garbituta dauzkat, gero izosgailuan sartu, eta ero urdaiazpikoa mozteko gailuarekin, moztu egiten genuen, fin, izostuta dagoela, eta atatzen genituen olako tailarin fin batzuk. Gero hori salteatu, tinta pixka bat gainetik bota nahi izan ezkero, eta oso goxua eratzen zen. Orduan. Onomatopea guztaukat. Bai, eta gainean izan berda, eta horrek niri atzamarra moztu ziren eta txikia bat daukat. Egun batean, bai, dilista batzuk zuatza uartean juntzien txerriki estrarekin. Bueno, gaur kontu zibiliz, gaur ez du nahi mendia eta itxasoa, baizik eta bakarrik itxasoa. Hori da. Hemen bai ikusiko duna gaur, Patri, beti esaten duna, txipiroia daukate, bi egosketan puntu. Ero oso egin da, denbora luzean da bigun geratzeko, ero gutxi da. Orduan, hauek, oin dizi jarriko ditut hemen erregosten, eta hauek horre ongo dira saltzarekin egiten, eta besteak salteatu ingo ditut. Oso gutxi egin da. Orduan, bueno, hor, asmoa da, bietan, samurra jatea. Oso ondo. Urtero, Kantabriko kostaldean, Euskal Rixan, Kantabrian, eta arrantzatzen dira amuakin txipiroi pila bat. Baina, gabonetan, negualdian, eta badauka baritate askoz be haundixaua, eta, saporetxu haua, edo errezeta batzutarako, hobeto prestatzen dana, begi haundia dela. Bere izenak esaten dauen bezala, begisa haundixa dauka, eta, dana, gorputza, burua, egatxak, eta, azkenean da txipiroi haundi bat. Honen tamaina izaten da 60 zentimetrotaraino, eta kilo bateraino heldu leike. Beraz, tarte horretan, harrapatu ditzakegu honek begia handixak. Eta hain handixa dienez, normalian gixatutarako eta asko erabiltzen dio, holan, moztuta, da txipiroi txikixak azkenean, hemen oindela gutxi egin genitxun, ostiral baten, eta azkenean, berdina,
Baina, bueno, txiki holan bata banan garbitzu biharrian, osua, moztu, eta, bueno, eta goxo geratzen da. Plantxara egiten gendun, goratzen naiz, daina plantxan egiteko, holan osua jartzeko, egin behar duzu, makretar egiten diozu moduan. Mosketak, ez? Mosketak holan ra hartu, eta ero laukitu. Eta geratzen da oso polita, baina plantxan da hori, gutxi egin da baita. Hartu, ospinolio bat botatzen genio modenarekin da gainetik, eta oso goxoa geratzen da, baratxuriakin, persiarekin, eta hori zan tipiko, holan pixkat berua sartzeko itzaizkion mosketa hauek, eta alde bat, beste aldea, bakarrik korritu alde bat, eta besteari buelta eman, eta zeitxun ateratzen. Sepia edo txibia joaten dan bezala, ez? Normalian nola zeritzatzen dela, hori apurtxe bat lodixa izaten da. Honek normalian edo batzutan arrastre arrantzakin itxen die, baina alatabe preziatuena die poterako begia handiak, hau da, banan arrantzatutakoak modu artisauian, ez? Honek zeitzen dau, itxasoa errespetatu, eta alde batetik bai kalitatea bermatu. Orduan, aukeran, poterakoak, hobe. Horre gaina, itxasontzi hori, lehen garai batien horrek nik enekien belakin juten ziren. Eta gero egia da, arraunera pasatu ziren, eta gero, azkenean, kosta inguruan ibiltzen diren itxasontzia dira, eta gero ja motorrak sartu zirenean, horrak ibiltzen dira. Eta horrek izaten dira, txipiroiak erabateko lebatza bebe bai, eta, sasoia dunean, egaluzia ere harrapatzen izan dituzte, holako txalupa txiki hauekin junda. Horrek izaten dira, gure portu inguruetan eta ikusten direnak pote txikiak, eta horrek ibiltzen dira gure arrandegiak eta hornitzen. Eta hornitzen dituztenean arraindegiak, aldan einean, egunekua berte izaten bada begia handixa, alik eta gobeto, ez? Hor, esaten dagoe, azala ikutzen dozunean kolorez aldatzen dela, eta hori dela, egoera perfektua, zure txipiroia, zure begia handixa jateko. Moduak... Gorputzak gogorra. Hauei nizaiatu nizen atzo, buelta ematen, eta daude, freskuak, oso freskuak. Ja, errez ematen ziaien txipiroi berti buelta, horrek, egun batzen dut amazki arrandegian, eta arrandegiko nausia ere ezautzen dut. Hori da. Eta, prestatu ditzakegu, hainbat modutan, hemen txitxorien egin izan dugu, parrillan, egin ditugu arrautzetik eta irinetik pasata, egin ditugu gixatuak, plantxan, pelaioera da, gixatuak, eta, mia modutara. Proteinak baditzu pila bat, mineralak, A, B eta D vitaminak, beraz, nutrizionalki bebai oso produktu interesgarri da. Bitu, Iban, sartu hemen. Bakizu nola ditzen zaio honi? Hau da, gorputzean bat ateratzen dugunean, horri doan, bere tubozka eta indarra ematen diona. Kokotxa luze bat ematen da. Kokotxa ematen da. Holanda, txipiroian kokotxa ditzen zaio honi. Eta hau da, egoten da, hemen erroak, gero hemen juten da gorputza, eta hor esteak eta tripa egoten da, eta hemendik tira itzen zaio, eta ateratzen da, holako moko bat edatak. Bestea moztu, tak nun daun. Baina, kokotxa, jakin dezazue. Goxo. Bale, hauek, moztu, ingo duena da, gero, apaintzeko, agian bat utziko dut lan, erro batzuk utziko ditut hemen moztu gabe, eta hauek ingo ditut, gero, platerian iskina batean ero, apaintzeko jarriko ditut. Bestea, barrura. Kontuz, txiparta doaz eta. Ez jat bapet horri, ondiokan. Eta, bilur barik, gonbidatzen, egisa da begia hundi entzutian, igual tartalo etortzen gatzula burura, ez, euskal mitologia, olako, zakit, kondairak, mitologiak, eta... Kraken etortzen, jate. Kraken etortzen gaztu. Guzti honak olan umeak dauzkagunak eta olako, ja gure seme alabak eta nik krakena, zakit lehengo aldi no zentzune, baina gure seme, ja txikitatik, txikia 5 urtekin, aita hemen krakena da. Claro, marrazkiak uste dituzte pelikula piratanak eta agertzen dira olako olagarro erraldoiak eta gero gertatzen da. Eta egia da, krakena, alemanieraz olagarro erraldoia, nahi dauela esan, baina berez ez da olagarro bat edo, berez olako, kondaira originalak ez dago esaten olagarro idanek. Hori da, Eskandinaviako mitologian, da, nik uste dut, itxas monstruaren kondairik haundiena, eta esan, uarte bat bezain haundixa, monstruo bat, nun, ahoratzen zitxun, gizakixak, itxasontzixak, baleak, dana.
Osa, tamaina haundiko gauzak. Bueno, Jack Sparrow kriston bihurra zion krakenak. Ba, pentsau. Hore, piratek eta dana. Bihurra ukitzen basaben, zehose gatxik izango zen. Bai. Bai, eta norbegieraz nahi dago esan bihurritu. Kraken hitzak, olagarroa baino nahi dago esan bihurritu. Beraz, pentsauzeke, gauza handixak bihurritzen zituen monstro handixa zala. Hor, pelikula horretan, jan iten ditxasontzi osoa, zaten krakenak. Eta, bueno, a ber, nik ez dut ezagutu lan inobezek ikusi dagoena krakena, baina egia da literatura unibertsalean eta olako aintzinako idatzietan, kondairetan, beti agertzen dela. Adioz, 1752an, Erik Ludwig azpetikuak esaten zauen, bere Norvegiako historia naturala liburuan, urrengoa. Itxasondoan bizi den eta infernuko suak berotzen duenean soilik azaleratzen den 1000 bat baino luzeagoko basapiztia. Hau da, kilometro 600 baino luzeagoa. Pentsau. Marinelek, 17. eta 18. mendean, deitzen zotzien, deabru gorria. Eta esaten zaben, itxasoan galtzen ziren itxasontzixak eta marinelak hortan joaten ziela. Bez, nik uste dut kondaira hortik joaten dela, ez garai baten egongo zien olako istripuak eta olatu handixak, eta herrixan etzienian berriz agertzen, esaten zen, krakena izen da. Ez, azaltzen ez da keitenean eta holan, ez nundi datozen, beti fikziora bota izan du gizakiak, eta zerbait ez duenean ulertzen nundi datorren ero azaltzeko hori izaten da, baina, bueno, hor, badakit, harrapatu dituzten krakenak ez, baina olagarro ero txipiroi erraldoi handienak, 8 metrotara inokota, bat lehenengo aurkitu zuten katxalote baten sabelean. Bai, hori da. Hauek juten direla, eta katxaloteak horra bera ino jitxin bidea, hauek metro eskotara egoten dien animaliak ei dira. Itxasakonian bizi die. Bai, hori da. Itxasakonian bizi die, eta euren harrapakaria handixena egia da, katxaloteak izaten dira bai gaur egun. Hala eta be, krakenaren mitoa literatura unibertsalera pasazan, Victor Hugoren itxasoko langileak, eta Julio Vernen 20.000 legoako bidaia itxaspean bezalako eleberrixetan, eta konturatu ziren, gauza bat, benetakoa zala Tenerifeko iparraldean. Bai, hori izan zen, gertakari hau pasazan 1861an, eta, 6 metroko orako zefalopodo erraldoi bat aurkitu zabien, nahi izan zabien harrapatzia, baina ez zabien lortu. Alatabe, olako zati txikitxo bat lortu zabien hartzia, bestiak izitzen zabien bitartean, eta horrekin, zientzilariak esan zabien, benetako espezie bat zala. Osa, base dudela, olako animali erraldoia. Begi haundia. Txipiroi erraldoia, hau da. Eta ikerketa modernoek esaten dabe txipiroi erraldoiek aldauela auki 14 metroko luzeera, eta 20... Bueno, izango da, erroekin da dana. Bueno, 14 da nire txea baina hundia, ja nikua da. Osa, zuz penko 14 metro, zema dien? Zigorriturrieta, 10 aldiz. Bider, bueno... Gutxi gola bera. 14 aldiz. Te pasez, gora etorri zara, biten. 14 metroko luzera aldabe auki, eta mundu animaliko begirik handixena, 30 zentimetroko diametroa daukan begi bat. Pentsa, hori bai dela begi handia. Begi handian izena, hori da. Bio zabal egin da. Hori da. Normalian harrapakarixa lehen esan dugu katxalotea izaten dela bere harrapakari nagusixa, eta honek bizide ozeano barean eta Atlantikoan 5.000 metroko sakonean. Beraz, horrek aurkitzea zaila izango da, ez? Horra be, heldu bida. Alata be, 1987an, zabaldu zen Asturiasen Luarkan, museo bat, txipiroi erraldoiai dedikatua. Eta hor jasotzen dituzte, irudixak eta olako maketak eta txipiroi erraldoiekin. Eta atzo gabizen hori, museo lan bitxietaz berroa itxen, beste bat hementxe, Asturiasen, txipiroi erraldoiak aztertzeko edo eurei buruz geixau jakiteko bertan. Badau beste espezie bat beti hilda aurkitu dela, beti hilda edo animali baten tripetan, edo itxasontzi baten sarietan, eta hori da txipiroi kolosala. Beraz, badau erraldoia eta badau kolosala. Eta, hau notizi bitxia da, lehen
barre batzuk bota ditugu honen kontura. Ze, bueno, 2025ko martxora arte, ez da bape aurkitzu bizirik, baina 2025ko martxoan, sandwich uharteen parean Antartikako ozeanoan 600 metroko sakoneran, aurkitzu da bat, 30 zentimetrokoa. Baina, hau da? Hau. Baina, zer izango zen? Gaztetxua, hori jaixo berrixa. Hombre, jaio berrixa. Baina, arrantzatik atara berria izango zen hori. Ba, pentsau. Baina, a ber, kontua da hori aurkitu zutela hor. Ez zutela aurkitu urdai azpiko egozia ero ez dakit zerbaitan azpian. Sandwichu arteetan bestela nik espero duan aurkitzea olako zerbait da, ez? Nola jarri zote sandwichu arteak izena? Igualan asmatu zen. Ez dut. Egongo ziren, uarte bat bestearen ondoan olan bata bestean pedete. Bai, ez. Itxatxi olan sandwicha. Ba, bueno, oinarte bakarrik aurkitu dituzte hildako aleak. Bai? Bata 5,2 metrokoa, 1981 eta bestia 9 metrokoa 2007an. Berez, bueno, horti dauz, 30 zentimetrokoak horrek esoskun bilurasko emongo, baina oso imaginau, 9 metroko katxarro bat aurkitzea. Ez dut imaginatu. Bakuzen jente apuntatuko zen baskari horretara. 9 metroko bat. Eta baina, zu, itxasontzi baten zauz, eta imagina, da, bueno, itxasontzi baino... Poterak aipatu dituzu. Claro. Olako bat baina ondixea bada. Osea, zure txalupa baina ondixea bada. Pentsau, zer izan aldan hori. Eta horrekin zigor, zenbat tinta atarako zan. Horrekin? Bueno, pillo bat. Ba, imagina, txipiroi batek, oran txipiroi txikitxo batek, aukitzen badau tinta, ba, bueno, olako 2 edo 3 txipiroekin aldozu plater bat osatu tinta beltzakin, ba, imagina, olako 9 metro luzeran daukan txipiroi kolosal bat. 3 urtetarako tinta. Horre tinta botatzen duenen itxaso erdia belztu ingo da. Imagina, lehen jendeak egia da garai baten erabiltzen zagoela hori idazteko. Beraz, eta idazten zabienak beha asko etzien izango, beraz, ba, gotzun hor, 10 urtetarako, ez? Bai, gutxienez, ba, apaisek eta nobleek idazteko, aukiko zabien hor, bueno, ba pila denborarako. Eta, bueno, ba, tinta aipatuta, Txinako tinta aipatuko dugu, ez? Azkenean, hori da internazionalki famatuena. Hau, era solidoan aurkitu daiteke, eta gero likidoan be bai. Eta, bueno, ba, hori erabiltzen zaren Txinako tintak zan goi mailako edo nobleziarentzako edo, bueno, garai bateko funtzionarioek erabiltzen zabiela mandarinak, ez? Mandarinak, hori da. Orduan, ba, tradizionalian izaten zen olako barra solido bat, eta gero hori, ba, likido bihurtzen zen, hori zan biltzeko, eta gero likido bihurtzen zen, ba, ura ero botatzen da, hori likidotu itezuten, ez? Hori da. Eta, bueno, gero, ba, bitxia dara eta politxa dara historian zier, lau landariei lotutako trasak. Hau da, zuk idazte dituzunean, edo Txinako kaligrafia lantzen dozunean, trasa desberdinak dauz. Vale. Eta trasa bakoitza da landare batena, ez? Eta urtaro bakotzana. Hau da, udaberrian orkidea, da, orkidearen trasua, udan bambua, krisantemoak udazkena irudikatzen dau, eta aranondo loredunak negua. Berez, bueno, politxa da. Eta egia da, ikuste dituzunean olako aintzinako testuak eta bueno, Txinako kaligrafianak, ikuste dituzu zigilu pila bat, eta zigiluak die tinta gorriakin, horrek ez die tinta beltzakin. Familia bakoitza zaukan bere zigilua, da hori zan, bueno, prestigio ematen zatzun zeo zer, eta hori itzen zan merkurio sulfatu duen tinta gorriakin. Beraz, gaur egun bai, ikusi leike, eta politxa die. Ni bakit, urte asko pasadiela, baina nik daukaten olan oparirik pentsetan dut politxena. Bai. Nere haitxak gaztetan oparitxu zoztan, eta da olako zigilutxo bat, ex libris deitzen dana, ez dakit ezagutzen dozun. Idex. Eta da olako zigilu bat personalizatua, hau da, zure izenakin, edo zure izena bizenanan letriekin, eta zigilu bat zure liburutan jartzeko. Hau da, sinatu biharrean, edo zuk boligrafo sinatu biharrean. Patrizia, ez da, edo fetxa. Horrekin. Zigilu bat jartzen dozu, eta zigilu personalizatu bat liburuetan jartzeko. Eta oso politxa da, eta, bueno, detaile politxa. Oso. Bueno, zigilu gota ez, ardua gota berdi gona. Ikusi duzu, bota diogu, kipula, baratxuria eta piper berdea, hauek erregozi, eta gero tomate saltza bota diot. Zuge bai, tinta gorria eta oin tinta beltza. Bai, gero beltza gatuko da, ziedako hori da. Eta beltzakin danak onbontuko da, hemen imperfekzioak eta danak estaliko ditu. Ardo txuria,
gehituko diogu, eta hau lurruntzen danean, tinta botako diogu, eta hemengo ur pixka bat, eta utziko dugu hau erregostan. Eta hemen ja, ure irakiten daukagun hontan, gatza bota diot, espagetiak, bertara, eta bak, espagetiak sartu, eta edozein pasta sartu, eta segituan lehenengo inberdana, mugitu inbar dugu. Hauek, espagetiak, bero daudena, aprobetxatu, eta ja, hasiko gara, buelta ematen, eta hauek, dakigu 13 minutu behar dituztela, zergatik? Paketean batzen. Fabrikatzaileak normalian. Bueno, nik lehen egon gara hortaz hitz egiten, ni gaztetan zuten jartzen, inoiz minutuana izan da dala urte batzuetako moda, eta nola jakite zan egin da dagoen, probatzen jute zinen, hartu, pusketa bat hartu, koskain, eta batzutan... Ez da horan pareta ibota da itxasita geratzen zana? Hori basan lehen, antzien gazteak itxe zuten, baina nik oitxura, ez da, beti izan naiz gehiago dastatzeko, holan gaina gustatu itxezen. Gainera ontxe fabrikatzaileak eta egisa da paketietan jartze dutzuela, denbora desberdinak, hau da, imagina jartze dutzu 11 minutu, al dente, hau da, bere puntuan edo apurtxo bat, trinkoa jateko, 13 minutuan egosia, eta listo da, holan zuk aukeratzen duzu 11 edo 13 minutuan. Ez, hauek egia da, pasta honek, eta gaina pasta honak ere merkia da, ez da garestia, euro eta piku 2 euro asko jota, eta hemendik 5 lagunen jango dute, gaur ingo duen plater hortan, orduan. Nik ustut... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beratzi gara, Baina, lasai, hor, espagetiekin, gehi, begi handia, gehi, gero... Gero nik ingoten postre txikitsua. Postretxoarekin, zer zan moldatuko gara, ez? Bueno, Patri, nik tinta hemen gauzatxo bat. Hau da, tinta saltzen dutena erosiko, hau erosen duzuna, sobretxotan, ero potuan saltzen duzuna. Hemen, banatu egin dut baita kendu indiet, baina zer gertatzen da, nik hau nahiago dut erabiltzea, beraiek hartzen dutena, baina nik gero hau, tintan iten duanean txipiroiak birrindu iten ditut. Eta poltsatxo hauek eta dana birrindu iten da, eta ez ditugu aurkituko. Hemen, gero ez dudan ez birrinduko hau, bere hortan dastatuko dugunez, nahiago dut olakoetan, aukeran, batzuk egiten dut, ardotan pixka disolbitu, eta gero ardoa hartu, eta inan genuen lehen ardotan disolbitu hauek, hor, eta gero erabili. Baina nik olakotan nahiago dut hartzea olako bat. Gero, gaina, dana erabili behar danez, hartu, eta ur pixkatekin, barrura, eta ja, nola aldatu dan, gauza. Nola aldatu dan, gure, errezeta oinkoa, Kondo isa, da honek aukiko dago benetan txipiroien zaporia. Ze normalian egisa da saltzeituztela espageti batzuk baltzak eta izeten dienak, ez? Tinta da ukitzen da bienak, eta nik zapore asko be, horrei ez dut harrapatzen. Jendeak itxen hau hori da gero gambakin edo zerbitzatu itxaso zaporia badaukala, baina nik ez dut inundik inora harrapatzen. Egia esan, oso zapore gehiagi ez daukate... Ez gehiago estetika kontua eta... Estetiko aldean horrek egiten baitu txipiro horrek, eta gero gainean nik ingudan moduan, horre oskaiora pasatu, ze gero bestela hotzegiago goten da, eta ezingo du moztu. Baina gero egiten baitu espageti horien beltzak guk egingo dituguna moduan, eta gero jartzen diozu zerbait txuria gainean, ero gazta pixka bat, egia esan begietatik sartzen dela pila bat, ez? Hemen, gurinak gero erabiliko du, saltzari gorputza emateko. Hemengo gura ere erabiliko du. Ni orain, oskaiura noa, oskaion utzi dudalako beste begi handia irekita, eta aldudan eta xarra finenetan mozten jungo, naiz? Osondo. Eta nik bitartean kontakotzue eta anekdota txiki bat tintakin erlazionatuta. Ze, tintakin baino gehiago boligrafoekin. Eta egia da boligrafoak idazteko erabiltze ditugula, baina jende askok erabiltze ditu boligrafoak estresa kentzeko. Ze guk, estresa kentzen dozunean, edo antxitatiekin edo zauzenean, askotan itxe dituzu keinu errepikakorrak, baina etzarena konturatzen, hilia ikutu, batzuk saskalak jan, holan urduri jartzen zarenien, ez? Eta jende askok boligrafoekin itxen dau, boligrafoan atzekoa, boran, ez? Katza eta koska iten zen da, hori jente pila hori jente pila bat egiten dau. Bai, eta azkenean, hori ez da bape osasuntxuan, nik uste hori munduzuak badakila, eta gainera tinta dauenean tartean, tinta ahoratzia eta, ez da bape ona. Orduan, hortan, esaten daue, masai zuzentzako eta txarra dala, eta estresan dako aukitxu bitxuzula beste metodo batzuk. Hori, ikastolak aipatu dituzun hortan, metodoak lan jarte ditxunak horren biharrian bestia itxia,
pasiatzia da, baina klase baten boligrafoa ikoskinen basauz. Eta esaten Azaldu duzu irakasleari, parkatu pasiatzera, no, pixkat. Hori da. Nagola, pixkat urduri, aurko gaia ez dut ondo ikasi. Nik uste dut ez esango dutzula. Baina badauz beste metodo batzuk, eta, eraginkorrena izango zen arnasa poliki-poliki hartu. Hau da, 4 aldiz arnaz hartu, edo 4 segunduz, 4 denboraz, eta 10 segunduz bota. Hori lasaitzeko. Eta gero esaten dabe bai, badauzela, hola, nik ez ditut inoiz proba, baina igual ondo etorriko jakun hemen. Pilota honek, pilota biguntxuak eta dienak desestresatzeko eta erabiltzen dienak. Horrek arrozakin nini egiten dienak, gero lako? Uztakit arrozakin, nik ikusitxut, espumilakin. Jakoak, baina, arrozakin be bai, txorienen gauzen hontan. Guk arrozakin iti egin ditu, malabarak egiteko. Globoekin. Horrek trinkoak, horrek ezin die... Horrek, zera, segun zenbat arroz hartzen zenion. Bai, moldatu itzen zen. Baina saltze dituzte batzuk lan... Bai. Diela bigun hauak eta gon hauak. Orduan, metodo horrek erabiltzea. Zuk baukatzu lan metodorik, antxita dira daukatzunean. Mendira joen. Mendira biltzen. Baina ez dakit, ni jote naiz, beti, natural, ez dut momentu bat horretzate, nago, ez dakit. Ez da, txillo batzu bota eta listo. Euskailuan, bota izoskailuan sartu, hori jatetxean egiten genduen, pixkat erotzen ginenean, ez dakitzen gauza eskatu eta jun izoskailuan, eta ziren, listo, na. Bueno, hemen ikusten duzu, Patre, hau, pixkat, ez dago, induan lehen izozgailuan sartu dut, eta gero atara indut oin, ez egoteko gogorra. Makina izango genuen, beharko genuke gogorra, baina hemen, aldan, holako xerra finak atarako ditugu, eta hauek gero, gorde dudan baratxuri atalarekin salteatu ingo ditugu. Orduan, gero izango da, hemen, saltza pixka gehiago beharko dudanez, espagetie bertara botako ditut, hemengo ur pixka bat eta gurina. Esan dako, gurinarekin ingo du, risotto bat egiten dugu moduan, gorputza emango diogu, gozotasuna eta, txukun utziko. Eta bitxaten, honek ebiten, no? Eta egia da, estresan kontra, modu eraginkorrena, kosinatzea dela, edo niri behintzat asko laguntze doztala. Egia da, beti irudikatu dela, serietan, telesaietan, filmetan, pastelak eta gozogintzara dedikatzea, holan apurtxo bat estresatu zauzenean. Baina nik uste dut, sukaldiak ematen dotzula, sustrai hori, susartzia, zehozen modu artisauan eitxia gutxinaka, eta hortan jartzea zure konzentrazioa eta zure dedikazioa. Nik uste dut hori estresan aurka dala modurik onena, polikena. Gaur egun, eta gero ondo jaten dozu. Bai, hori bai. Eta bestela, profesional asko komendatzen dute gaur egun naturarekin harremana. Ordan guk hemen Euskal Herrian alde hortatik ez dakit bizi bezala Buenos Airesen hiritik ateatzeko 3 ordu behar dituzula, alde hortatik zaila, baina guk hemen, ez dakit, momentu baten atera eta gutxira natura daukagun hontan, alde eginean bebai, naturakin lasaitasunean isilik ibili, pasiatu pixkautan, eta ez da, hemengo parke hontan ere izan alda, ez da eskara joan beharran boto puntara. Hori da, pasiotxo bat, gero etxian erreta batein, eta siesta bota. Eta unok, denbora joaten nahi zaigu, itxoina hemen pixkat, hemen erregosten utziko beste 5-10 minutu, honek behar duen hemen, espagetia hauek orainik ikusten da, gor daudela holan ateratzean, eta ero izango da hauek salteatuko ditu baratxuriekin bizi-bizi, eta dana zerbitzia, besterik ez. Txegoxo. Platarka da bat, Bai, bost lagunentzako ez duzu, baina... Beratzindako, Segun gero zer dagoen, kalkulatzen da espagetiak eta 80 gramo, 100 gramo razio oso ona da. Eta hemen, teoria bada hemen sartzen diena, baina hemen sartzen dienakin gordinik aperitiborako bai. Ez da nik gehiagi izango genuke horrega. Vale, hemen gurina bota diot, salteatu ditut baratxuri pixka batekin, gure taiarin txuriak. Begiani, hori da. Eta oin? Pixka nazi, txaka, nobera zikindu pixka bat. Platertxo bat. Plater bat, honi irekin aldi bat, perresilla botako diogu, albakarik ez, esan dakoa, gaur euskal berzioa da nontan. Perresilla. Hau nazi, eta... Eta kontrastia itxeko plater txurixa. Hori da, zondo. Hau, esan.
begitatik sartzen da, egia da, kanpotarrendako esango dute, hau, zer da, ze idia jaten horrek. Bai, ez, nik uste kanpotarrak umiak be, holan beltza danian zehoz igual, atzera itxeotzi hasieran, gero probatzen daben arte. Hori da. Baina gero, nik txikitan ez naz akoratzen oran txipiroiei atzera itxen otzienik, Nik txikitan eniko jaten. Ez itxon jaten? Ez. Nik txikitan eniko jaten. Bueno, Sigur eta minimalismoa bakizuen. Eskutik bat ez datoz. Ez datoz. Eta Viteli familia berdinekoa. Bueno, hemen, hauek, gainetik pixka bat. Ze honak. Eta? Ze goxuan. Hemen txe daukazue, espagueti al negro di sepia, gure euskal berzioa. Hau da, txipiroiak. Txipiroiak, espagueti baltzak. Espagueti baltzak, hori, txipiroiak, espagueti xake, txipiroiak. Uler da din. Zuetzako, horko, lehen errezeta. Negro di sepia. Venga, labana, hau moztu behar da, hau eta... Bueno, italiarren bat igual azabetuko zan, baina Euskal Herriko pasta danez, gengo gure modura. Eta baina hemen bueltak eman, izkina baten jarretu bueltaka. Honek zikintzen dau, beraz, kontuz. Bai, lantaldekoako lantziko diain. Erretzen dau, Goxo. Guia, zigor, galdu dugu, kameran aurrian, lotza dana. Baina oso goxua dau, hori argi dau. Zuk zelan daukatzu agua, nik beltza bukat? Akinak. Zuk Espainiak. Ontxe etorriko gara, postriakin, eta agua garbisa bakiku. Ero ez. Honek ontxe eskatzen da bukaera goxo bat, hau plater nagusi bezala, eta ontxe postre txikitxo bat, zaudotut aurdunaldian datiak ona diela, eta nik jate ditut 3 edo 6 egunero. Eta txokolatea ja? Txokolatea bizioagatik da. Bale. Baina baita, txokolatea neurrian, baina ona da. Ez que datiak, ikusten baitxuzu errezetetan, datiak irugarrarekin, datiak txokolatearekin, bizio bat beti sartu behar da. Bai, bakarrik ez da segula. Orduan, gure gaurko bizio izango dira, datil bonboi batzuk eitxia, eta errezeta holaxe. Datiak zabaldu da hauei ezurrak kendu. Koiaratxo bat ur kremakin bete, txokolatea urtu eta datila bakoitza txokolatetan busti. Lehortu baino lehen gatza eta ur txikortu txikituekin apaindu, osten utzi eta zerbitzatu. Beraz, lehenengo gauza ingo duguna da txokolatea urtu. Alata benik, txokolate dana ez dut urtuko, zein got, hau da, txokolate bonboiak, eta gero erakutziko dut nik etxian eitzen dutena. Hala, ez dakit ondo ulertu duzun, osasuntxuarena, datilana, ez dakit ondo ulertu duzun, Ur krema, urrak, txokolatia... Zesta osasuntxua, dana lehen gaia da. Bai. Koipetsua, bai. Bale, hori da. Baina, hau adibidez, da ur krema, eta da 100 eurra. Osa, ez dauka azukrerik, ez ezebez da. Hau, baina oso prozesatua, hau da, oso birrindua. Eta bere olixuekin. Oli honak baina, kaloriak sartzen ari gara, errezeta hontan, noski? Bai. Azukreak ere bai, datila hauek, baina bakizu datila hauekin, ez bakarri jateko, holan utzean eure jateko, hauek merezi dutela, baina honekin, konpota bat ibota aldizkiozue, edozer gozatzeko, postre pila batetan, azukrea erabili beharrean, hauek datil mota hauek erabiltzen dituzue, eta krematxo puntu emateaz gain, azukre maila izugarri ematen diote, eta horrekin, aukera daukazue, esan dezagun, postre, jaki, osasuntxu hauak egiteko. Horrela. Eta, ontxe, garrantzitsuena da, zabaltzia. Bai. Eta hemengo ezurrak entzia. Behin, nik, inauen olako errezeta bat sare sozialetan, nun zen irabiaki bat, marrubita eta bananana, eta datil pare batekin zan, gero kakao eta krema, da holan. Eta batek esarostan, isa apurtzen dut, nire makina ezurrak kendu barik sartu zitxulako. Beraz, mesedez, nik uste dut hori logika hutsa dala, baina, bada espada,
energia gehiago emango likuzuke horrek, aizurrak eta seguro mineralen batzuk ero gehitzen dizuzte. Kontua da, dati hauek, meilula gainera, eta 3 gramotik gorakoak izan daitezke, badaude jumbo, ero super jumbo erakoak, oda handiagoak, lehen pixatu ditu batzuk, eta 1 gramo horri hogei, eta 3 gramo bitartean egon die. Orduan nik ez da, neurria zenbat izango diolakoak jateko, ze hemen... Esaten daue, badauz beste datilo batzuk, guretako normalak dienak, baina horrek deglet nor deitzen dienak, beste varietate batzuk dienak, eta horrek txikisak die 6. Eta honek 3, beraz, bikotza behintzat badie. Eta ez dauka, egia da, inoiz nik horre beste txikiagoa direnak, samurtasunean ez daukat ezekusi hauekin, batzuk esaltzen dituzteia ezur gabe, eta horrek egia esan niko lehorrak egoten dira, eta horiek errezetan baten erabili behar baituzuen, nik komendatzen dizuet pixkat beratzen jartzen baituzuet. Urberotan. Urberotan askarriteko eta urrotzetan bestela lasai hau, ez? Eta horrek asko irabazten dute, bestela eratzen dira neiko lehorrak dira. Hauek jumbo medjulak, normalea beti xamurrak egoten dira, baina egiara, segun noiz jaso dituzten. Eta itxaskorrak ero behatzak eratzakatu, atzamarrak. Placer, kola naturala ona olakoetan. Eta, barrita energetikoak eta olakoak eta iteko, errezeta askotan sartzen dituzte hauek, irabiakietan da askotan sartzen dituzte, eta esan dagoa. Azukre ez dugula nahi sartu? Zerbait osasuntxoa naiz eta jakin, azukre pila daukatela hauek ere bai. Taktilak initzia. Eta neurrizkan bidiela, askotan egia da, ontxe, hau gozo osasuntxua, gaietak, bizkotxoak eta datiak sartzen dituztela, eta jendeak pentsatzen dau, hori egunero jaldeikela, zekaro, datia dauki, ez dauke azukre txuririk, baina hori ben neurrixan. Orduan, txokolate daukau urtuta. Eta asmoa hau da. Goialia hemen daukat. Hartzen dugu ur krema. Apurtxo bat. Sartuko dugu hemen. Erdixan, ezurra joaten dan tokixan. Eta beste batekin itxi. Hau, txokolatetik pasa. Eta gero urrak gainetik txikortuta. Urrak edo gatzaskatak, ontxe ikusiko dugu. Berzio ezberdinak egingo ditu. Hori da. Sotz batzuk, txokolatian saltzeko eta laguntzeko. Eta barruan sartzeko. Ze txartu, ez? Hau, ze txarra. Datil bonboiak. Batzuk esango dagoa, nik nahi xabitxundu. Bonboi tradizionalak. Hau, niri asko gustatzen gat benetan. Eta hemen behar inalduzu almendra zati bat, ero kakauete batzuk barruan sartu, 2 urre krema horren gainean, ero, zerbait kurruskaria orduan koska egiten diezunean, azpian barruan beste zerbait harrapatzen duzu. Eta hor, imaginazio pixka batekin ero, holako bat dik ikusi nuen, ez esan gazta krema batekin baita ere betetzeko aukera zegoena. Eta, imaginazioa, hau da. Zaporekin jolastu eta, hor, bakizu asmatu dutela zapore berri bat. Umamiak ni hor geratu nintzen. Umamia ni oin ekarriat, ni gozoa, garratza, mingotza eta gazia. Gero umamia etorri izan. Eta oin ze dau. Amonio kloruroak, hori da sustantzi bat, ematen digula mingainean, beste aktibatzen digu hemen dago gure mingaineko atal bat, OTOP bat. Atala deitzen dara, nok ez du ezagutzen. Hau omen da, iparraldean dauzkaten, han bat dago iparraldeko herrialdetan dago erregaliz bat eta jaten dutela, horrek aktibatzen omen du atal hori. Eta hori da, amonio kloruroa dauka, ez? Esperimentu bat egin dute, gaino eta ze zapore da? Mingotza, garratza eta gatz puntu bat. Hau da, mix bat da. Probatu dutenek esaten dute, dala, azido puntua daukala, baina gero gazi puntua daukala. Zukatzen baduzu errezeta bat, da jartzen duzu, hori gatza dan zeuse, garratza dan zeuse, eta mingotza dan zeuse, hori ahoratzea bezala, holan, zapore esplosio bat. Batian, eta badakizu, jakiteko hori aktibatu da nero, hartu dituzte, jendia, zagu batzuk hartu dituzte. Batzuei, OTOP bat, zelula glandula hori desaktibatu indiote, eta bestiei normal utzi dituzte. Eta eman diote, zapore berria daukaten zerbait jateko, ez? Eta natural zeukatenak OTOP bat, ikasiko du gaurriz hori, aktibatuta normal zeukatenak nabaritzuten zuten, reakzionatu zuten hori jatean. Eta besteak, kendu indiotenak hori, glandula hori,
Ez dute reakzionatu, ez dute zerrein jandutenean jaki orduan. Orduan, bueno, falta zaio izena jartzea. Bai, ia da izen R2D2? Ez. Hori da, daukagun mingaineko atal hori deitzen dela holan, Baina berez da, sortzen duena zapore hori da kloruro, amonio kloruro. Erotuz gaitezen. Umamiarekin neiko erokeri daukagu, umamia identifikatzen, bueno, batiko, ez pixkatolan dela, sabroson, esan dezagun, zerbait, ez, jakiak. Horrekin neiko, igual, pixka buruko mina emate dugu, oin beste zerbait berri bat, zeigarren bat atara behar dugu. Zatik ez du guztien dana dagoen moduan, Lasai, erotu gabe. Gauzak ez dira asko behar aldatu bir, baina bakitzu, janarixan eta elikagai industriak nahi dau, zerbait saldu behar dute, Patri. Zehose berrixa egunero, holan gauzak atarateko. Hemen txarrena dukana da, hau ez, zikintza dituzula eskuak, baina ontsa erakutzeko zut, modu eraginkor bat, hau jateko zikindu barik. Honek, Laura... Bueno, honek oskailuan sartu ezkero ez, gogortu ingo ziren. Bai, honek sartuko ditut ontxe oskailuan. Vale. Eta bitxartian nik erakutzeko zut, nik etxian normalian etxeotena. Bi aukera daukatu zen, Nikolako, esaten dut zut, 3 edo 4 jaten ditut egunero. Baina txokolatearekin da? Bai, danakin. Danakin. Izango zut. Bueno, lase, esplikazio. Jendiak esaten dago, jendiak hartzen ditu, baskaldu ostian, beti holan txokolate pusketa bat. Onsatxo bat usten dute. Nik ia berdina itxen dut. Ontxo, hau, oskaiura sartu dut, eta bitxartien erakutzeko zut, nik zelan jate ditxudan hau, honek baina eskuak garbitxu barik, eskuak zikindu barik. Eta nik bat astatzea daukatolan bustita pixka bat? Bai, ontxe. Beitu. Nik itxotena, askartziarren prozesua. Itxot erdixa, bakarrik. Holan erdixa, nik zabaltzen dut. Holan potian bertan bustitzen dut, hartu dut txokolate pusketa bat. Janin dozu bat. Zigor. Eta holaxe. Bueno, zuk beste bai, nahi ospan. Eta nik holaxe itxuak. Ez pizka bat almio. Ez da txala. Denbora ukitzen baduzue, aldozue bonboidanak egin, osten utzi, horrek oskailuan auki, baina astero asko inbitxuzu, orduan egisa da, azkarragoa dela, hau ez, Nikolako bat, egin, ez da beste bajango, Holako bat, egin, hemen busti, holaxe, txokolate pusketa bat jartu gainean, eta, holan. Jan da, jan. Gozua bintan bada, hori bai, hau kampaia pegau biten da. Eta posta iten da pura berbaita, baina hau super gozo. Goia zapurtxe bat itxoitera, ez 2 minutu, izoz gaiura sartu ditut, eta segitxuna etorriko gara, honek ja, ofizialki bonboiak probatzea. Ni ja jandan hau, Nik beste bat jambiz, gaur 6 jambi ditut, eta bakarrik bat jandot ondekan. Hemen txe, ja izostuak geratu die, 2 minututan izoskailuan, baina bestela oskailuan aukitzen baitxugu, ordu erdi utziz, txokolatia solidifikatzen da segitxuan. Hemen txe gure, datil bonboiak. Erdiarekin janeko, nire honek herri bueltara juten jate segidu. Zigor, ez exageratu. Ze bajatuz, kara, ez dakizien hemen bitartean, hauek gogortu bitartean, ez kara egon hemen nolan. Ikusiko zabien, hemen gutxi oso. Beira. Oso usua, benetan, kombinazioa aparta da. Gatzakin eta. Gatzan ikutu honetan, txokolateakin oso ondo eratzen. Ointxe bai. Bueno, gauz hori, aizkoran egin juteko arre jasotzen, o ez dakit. Energia hartu dugu zelego, pasta. Proteina eta gero datiak, ontxe gauz, lasterketa bat itxiko bestela. Ez, errikirolak, spoiler, biharko. Bale. Errikirolak iteko moduan gauz oin, Eta bixar, orduan bixar harin joan biko gara, ez? Zara, Harin errezta harintxo bat, ez? Bueno, eskatu digutena, Patri, ostiraletan ezin dugu aukeratu. Beraiek eskatzen dugutena. Osasuntxua behintzat, izango da. Beraz, bixar, etorri zaitu segurekin, eta disfrutatu. Ondo izan, agur.